koronavirusaren tema honek, baitu bere gauza onak asko ez, baina, bueno, pare bat, bai, bat da, kriston trapu zaharrekin ibil gaitezkela egun osoan etxean sartuta, bizarra egin gabe, eta, bueno, kriston piurarekin, eta bigarrena da, denbora asko daukagula danok etxean zerrauta, ba, aspalditik egin nahi dituen gauzak norberak egin, edo beste batzu egiten proposatzeko. Ze azkenean, klaro, ba hori, danok gabiz denbora pilo batekin, eta jendea normalean baino prestago dago, en fin, denbora pasatzeko gauzak egiteko, ezta? Nik banuen aspaldi gauza bat egiteko gogoa, ikusi dut beste hizkuntza batzuetan egiten dela, youtuber famoso edo zain famosoek egiten dutela noizean behin, hartu kanta bat, sartu Google Translateen, itzuli hainbat hizkuntzara, gero bueltan itzuli jatorrizko hizkuntzara eta itzulpen hori kantatu, ezta? Nik uste dut inoiz konpartitu dudala Twitterren eta sare sozialetan adibidez, Belerreko printzearekin egindako bertsio zoragarri bat utziko dizuen lotura hortik ikus dezazuen, iruditzen zait maravilloso. Emate dit, kristonen bidia eta musika jotzen ikasteko kriston gogoa, benetan. Total, aprobetxatu dudala jende guztia oso aspertuta dagoela, inguruan ditudan hiruzpalau zoragarriri olako proposamen bat egiteko. Ez da, hartu dugu, kasu honetan, furra ezaguna, oskorrirena hartu dugu bere letra, sartu dugu Google Translateen, eta joan gara itzultzen, euskaratik gaztelerara, eta gero euskarara berriz. Euskaratik gaztelerara, gazteleratik frantsesera, frantsesetik txinerara, eta gero euskarara berriz. Joan gara itzulpen horiek, euskarazko itzulpenak txintxo apuntatzen, eta banatu ditugu zatiak hainbat lagunen artean, kantatzeko. Pentsa dezakezu moduan, gutako inor ez da kantaria, ez dakigu kantatzen letra ona okingo bagenu ere, baina, bueno, pentsa dugu, modu entretenigarria izan zitekela, egun hauetan denbora apur bat pasatzeko. Emaitza ikusi nahi baduzue, jarraitu bidea ikusten. Furra, fandangua. Hortxe duzu fandangua geure guztukua. Hortxe duzu fandangua geure guztukua. Gaur goizan esnatu nahi sorton depositua, aurkitu nuen nire kafetegian. Ez daki zer dugun, bakea edo gerra, baina bada espada ere, jokalari bat egin nuen. Furra, fandangua, hemen duzu fandangua gustatzen zaigu, hemen duzu fandangua gustatzen zaigu. Egiten duzunean eskuinetan maiera, gorri bat garbitu nuen pistola batekin, galdu danak orain, beldurrez betea, munizio gabe, gelditu nintzen. Furra, fandango, hau arroz bolada maite dugu, hau arroz bolada maite dugu. Bakarra akordeoi daukat, zaurgarritasuna sortzen lehoia dirudi. Eskua jaten badut lagun dezake, Cervantes bezalako gertatu zitzaion. Furra, fandango, hau arroz bolada maite dugu, hau arroz bolada maite dugu.
Eta orain banoa lo egiteko itzuli, ikusten ez badut zeregin. Bihar arte zer gertatu zen, horrena ere ezin dutik egin. Larruak, fanangua, hau arroz bolada eta maite dugu. Arroz bolada eta maite dugu. Furra, fandango, Hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Hortxe duzu fandangua geure gustukoa. Gora itzultzaileak! Ada maite dugu. Zangua, hau arroz bolada, eta tiruran arroz bolada. Galdutanago orain beldurrez betean munizio gabe gelditu nintzen. Ez, alderantzuz kantatu bat.